erakusten. Guk kristauok gaur zintzo aitortu nahi dugu gure fedea Jesus honengan. Fede aula eta eskasa badugu ere, bihotz osoa ipini nahi dugu gurutzearen aurrean. Gurutzetik bai dator gure bizia, hortik gure bizi bete eta bakarra. Eta bizi horixe eskatuko dugu mundu guztiarentzat. Isiltasun sakonean hartuko dugu buru egingo duen apaiza, zutik. Egin dezagun otoiz. Jainko jauna, Jesu Kristo zure semeak bere odola gugatik isuriz sortu zuen bazko misterioa. Gogoan izan zure bihotz ona, eta agertu zure errukia. Santu egizkizu zure seme alabak, eta zaindu beti. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Gaur ez da mezarik, ez da sakramentu ospakizunik. Pasko irurren osoari, Pasko vigiliako meza dagokio. Gaur jaunaren hitza bere horretan ospatzen dugu. Este cántico del siervo del profeta Isaías nos prepara a la lectura de la pasión. Esta es la figura destrozada de Jesús, Jesús entregado. Vamos a ver a Jesús, al que pasó haciendo el bien a todos y a todas, apresado, maltratado, y le dan muerte al modo que se daba a los esclavos, fuera de la ciudad, y en la cruz, Jesús, basura humana. Y vemos a Jesús convirtiendo todo este suplicio en amor. Hay tanto mal en el mundo, necesitamos tanto del amor. Vamos a, sentados, escuchar al profeta Isaías. Isaías profetaren liburutik. Ara, nire zerbitzariak arrakasta lortuko du. Goratua, gorengo mailara jasoa izango da. Asko eta asko ikaratu ziren hartaz, hain baitzuen gizaitxura ere galdua, eta gizakia zenik ere ez baitzirudie. Era berean, herri asko harrituko dira, erregeak haren aurrean mutu geldituko, inoiz kontatu ez hitzaiena ikusiko baitute, inoiz entzune zutena adituko. Nor sinetsi du gure mezua? Nori agertu zaio jaunaren ahalmena? Sustraiak lur lehorrean dituen kimua bezala, hasi zen jaunaren zerbitzaria haren aurrean. Ez zuen duintasunik, ez edertasunik, ez gure begientzat itxura erakargarririk.
Mespretxatua eta jendeak baztertua, oinaze gizona sufritzen ikasia. Ez ikusiarena egiten zaiona bezala, mespretxatu egin genuen eta aintzakotzat hartu ez. Baina gure gaitzak bere gain hartu zituen hark eta gure oinazeak eraman. Guk berriz zigortutzat geneukan, jainkoak zauritu eta atxakoa betzutza. Gure bekatuengatik zulatu zuten, gure erruengatik zanpatu. Haren gainera erori zen guretzat salbagarri den zigorra. Haren zauriek sendatu gaituzten. Ardiak bezala genbiltzan galdurik bakoitza bere bidetik, eta jaunak haren gainera bota zuen guztion errua. Gaizki erabili zuten, baina ura apaldu egintzen, ahorik zabaldu gabe. Hiltzera daramaten bildotsak bezala, hile moztailen aurrean isili dagoen ardia bezala, ez zuen ahorik zabaldu. Gogorki eta zuzengabe eraman zuten, baina haren zoria nori axola. Bizidunen lurretik erautzi zuten, nire herriaren bekatuagatik jota. Gaiztuen artean lur eman zioten, gaizkileekin batera hilobiratu, naiz eta hark bidegabekeriarik ez egin, eta haren ahoan maltzurkeriarik ez izan. Jaunak oinazez josi nahi izan zuen. Bekatuen ordainetan bizia eman zuelarik, izango ditu ondorengoak eta bizitza luzea, eta haren bitartez, jaunaren nahia burutuko da. Hainbat neke jasan ondoren, argia ikusiko du eta asea izango da. Ikasi duenaren bidez, nire zerbitzari zuzenak asko egingo ditu zuzen, haien gaiztakeriak bere gain hartu baitzituen. Horregatik, jendetza ugaria emango diot ordainetan, gizataldeak izango ditu garaipen sari, bere burua heriotzara eman zuelako eta bekatarian kidetzat hartu zutelako. Denen bekatuak bere gain hartu zituen eta bekatarien alde erregutu zuen. Jaunak esana Eskerra zuri jauna. Zure eskuetan dut bizia, askana zazu jauna hundia. Denok, zure eskuetan dut bizia, askana zazu jauna hundia. Zugana biltzen aiz jauna, ez nadila behin ere lotxa. Zeure zuzentasunez onik atera nazazu. Zure eskuetan dut neure arnasa. Askatuko nauzu jauna, jainko leiala. Zure eskuetan dut bizia, askana zazu jauna hundia. Etxai guztiei barregarri natzaie, auzoei irrigarri, ezagunei izugarri. Kalean ikusi eta alde dagiten igandik, hildakoa bezala naude bihotzean ahaztu, ontzi baztertua bezala naiz gertatu.
Zure eskuetan dut bizia, azkar nazazu jauna handia. Irakurgaien buruan, ospakizun honetako unerik gorenetara iritsia gara. Nekaldia bizi behar dugu orain. Hotz egiten dugun nekaldia gure salbazio gertatzen da gaur. Nekaldiak badu indar, gaur ere gu salbatzeko. En Jesús y en su cruz reconocemos el amor del Padre. En Jesús nuestro camino, verdad y vida. Ebertarrei egindako gutunetik. Zenideok, gure apaiz nagusi handia, Jesus, Jainkoaren semea, zeruetan sartua dugunez gero, ez diezaiogun aitortzen dugun sinismenari. Izan ere, gure apaiz nagusia ez da gure auleriaz erruki ez daiteken norbait. Ura ere, gu bezala, gauza guztietan probatu izan bai da, bekatuan izan ezik. Hurbil gaitezen bada, konfiantza osoz Jainkoaren graziaren tronura. Errukia iritsi eta premialdian laguntza izan dezagun. Kristok bere giza bizitzaldian deiadarrandiz eta negarrez egin zion otoitz eta erregu heriotzatik libra zezakeen Jainkoari. Eta Kristok begirune izan ziolako entzun egin zion Jainkoak eta semea izanik ere oinazearen oinazez ikasi zuen obeditzen. Horrela, bere betera iritsirik, betiko salbamenaren iturri bilakatu zen, obeditzen dioten guztientzat. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Jesusen heriotza entzun behar dugu orain. Berak idatziko digu, berak erakutsiko digu, zergatik eta nora doan. Du zutik jarri eta kanta dezagun zure hitza jauna, mintza bekit. Kanta dezagun zure hitza jauna. Zure hitza jauna, mintza bekit. Etorgit lineuri zeuk esan. Zure hitza jaso nahi dut ni. Jainkoz nadin bertan txertatu ni. Gure hitza jauna bizitza da. Idaztu ditzorren ahoskada. Zure hitza zeure txinparta da. Zakizkit zeure suta lamada. Jesukristoren ekaldia San Joanen liburutik. Aitza zuri jauna. Eserita entzungo dugu pasioa. Aldi hartan, Jesus eta ikasleak Zedron erreka igaro
eta beste aldean zegoen baratze batera sartu ziren. Judasek ere Jesus salduko zuenak ezagutzen zuen leku hura. Maiz bildua baitzen Jesus han bere ikasleekin. Judas beraz, tenpluko gudari taldea eta apaizburuak eta fariseuen guardiak harturik, hara joan zen. Zuzi, argiontzi eta armen zorniturik zikoa zen. Jesusek ondo baitzekien gertatuko zitzaion guztia, bidera atera eta esan zion. Noren bila zatozte? Jesus Nazaretarraren bila. Ni naiz. Han zen guardiekin batean Judas saltzailea ere. Jesusek ni naiz esan zienean, atzeraka hasi eta lurrera erori ziren. Berriro galdetu zien. Noren bila zatozte? Jesus Nazaretarraren bila. Esan dizuet ni naizela. Nire bila bazatozte, utzi hauei joaten. Horrela bete zen Jesusek berak esandakoa. Eman dizkidizudat netatik ez dut bat ere galdu. Orduan Simon Pedrok aldean zeraman ezpata atera, apaiz nagusiaren morroia jo eta eskuineko belarria moztu zion. Morroiak Malko zuen izena. Jesusek esan zion Pedrori. Itzuli ezpata zorrora. Ez aldut ba edan behar aitak eman didan edaria? Kristorekin hileta, berarekin bizi. Berarekin bizi. Kristorekin sufrituz, berarekin errege. Berarekin errege. Gudari taldeak bere buruzagiarekin eta judu agintarien guardiek Jesus preso hartu eta loturik Anasen etxera eraman zuten lehenengo. Urte hartako apaiz nagusi Kaifasen aitanigarreba zen Anas hau. Kaifas zen juduei aholku hau eman ziena, obeda gizon bat herriagatik hiltzea. Simon Pedro eta beste ikasle bat Jesusen atzetik joan ziren. Beste ikaslea apaiz nagusiaren ezaguna zen, eta Jesusekin batera apaiz nagusiaren jaurekiko patiora sartu zen. Pedro berriz kanpoan gelditu zen, ate ondoan. Ateratzen orduan apaiz nagusiaren ezaguna zen ikaslea eta atezainari hitz egin ondoren, Pedro barrura sarrarazi zuen. Atezain zegoen eskameak esan zion Pedrori. Zu ere ez altzara gizon horren ikasleetakoa? Pedrok erantzun. Ez, enaiz. Morroiak eta guardiak sua piztu eta berotzen hasi ziren. Hotz egiten baizuen. Pedro ere haiekin zegoen berotzen. Apaiz nagusiak bere ikasleez eta irakatsiaz galdetu zion Jesusi. Jesusek erantzun zion. Agerian hitz egin izan diot nik mundu guztiari. Sinagogan eta tenpluan irakatsi izan dut beti, judu guztiak biltzen diren lekuan. Eta ezer ere ez dut ezkutuan esan. Zergatik galdetzen didazu niri? Galdetu nire entzulei eta emango dizute esan dudanaren berri. Hori esan zueneko, antzegoen guardia batek masaileko bat eman zion, esanez. Horrela erantzuten aldiozu apaiz nagusiari.
Gaizki hitz egin badut, esan zertan, baina ongi hitz egin badut, zergatik jo nauzu. Orduan, Anasek Kaifas apaiz nagusiagana bidali zuen Jesus lotuta. Bitartean, antzegoen Simon Pedro berotzen, eta esan zioten. Zu ere ez alzara horren ikasleetakoa? Pedrok ukatu egin zuen esanez. Ez, enaiz. Apaiz nagusiaren morroietako batek, Pedrok belarria moztu zionaren aideak esan zion. Ez ote zaitut ba neuk ikusi horrekin baratzean? Ukatu egin zuen Pedrok berriz ere, eta berehala oilarrak jo zuen. Kaifasen etxetik gobernariaren jaurerik gira eraman zuten Jesus. Goizaldea zen. Juduak ez ziren jauregian sartu. Bere buruak ez kutsatzeko. Bestela, ezinik izango baitzuten Pasko afarian parte hartu. Pilatok kanpora atera eta galdetu zien. Zertaz salatzen duzue gizon hau? Haiek erantzun zioten. Gaizkilea ez balitz, ez genizukeen ekarriko. Pilatok esan zien. Eraman zeuek eta epaitu zeuen legearen arabera. Juduek orduan, Guri ez zaigu zilegi inor heriotzara kondenatzea. horrela beteko zen Jesusek esandakoa, zein heriotza zirko zen adierazi zuenean. Pilato jauregira sartu zen berriro, eta Jesusi deiturik galdetu zion. Zu altzara juduen erregea. Zeure kabuz galdetzen didazu hori, ala besteek esan dizute hori nitaz. Judua ote naiz bani. Zeure herritarrek eta apaiz buruek ekarri zaituzten igana. Zer egin duzu? Nire erregetza ez da mundu honetakoa. Nire erregetza mundu honetakoa baliz, nire jendeak borroka egingo luke, ni juduen eskuetan ez erortzeko. Nire erregetza ordea ez da hemengoa. Beraz, errege zarazu? Bai, errege naiz, zeu diozun bezala. Honetarako jaio eta etorri naiz mundura, egiaren testigantza egiteko. Egiarena denak entzuten du nire ahotsa. Zer da egia? Hori esanik, berriz ere juduengana atera eta esan zien. Nik ez diot errurik aurkitzen gizon honi. Baina baduzue ohitura nik Pasko jaietan preso bat askatzekoa. Nahi alduzue juduen erregea askatzea. Haiek berriz deia darka. Hori ez, askatu Barrabas. Barrabas hau bide laburra zen. Jesus oreja maite, amor Diosua, amor guztia, amor guztia, zonai gabetua, zonai Pilatok orduan Jesus zigorkatzeko agindu zuen. Gudariek arantzazko koroa eginik buruan ezarri zioten eta purpuruazko mantua bota zioten gainera. Eta hurbildurik esaten zioten. Agur juduen errege. Eta masaileko kaz erabilten. Atera zen berriro ere Pilato eta esan zien juduei. Ara, kanpora dakarkizuet. Jakin dezazuen ez diodala errurik aurkitzen. Atera zen bada kanpora Jesus,
arantzazko koroa eta purpurazko mantua zeramatzala. Pilatok esan zien, ona gizona. apaizburuak eta guardiak ura ikustean deiadarka hasi ziren. Gurutzera hori, josi gurutzean. Pilatok esan zien, Eraman zeuek eta gurutziltzatu. Nik ez diot errurik aurkitzen. juduek erantzun zioten. Guk badugu legea, eta lege horren arabera heriotza zigorra merezi du. Jainkoaren seme egin baitu bere burua. Hori entzutean, are gehiago beldurtu zen Pilato, eta berriro jauregira sarturik galdetu zion Jesusi. Nongoa zara zu? Jesusek ordea ez zion erantzun ere egin. Orduan Pilatok esan zion, Ez aldidazu erantzun behar. Ez aldakizu aginpidea dudala zu askatzeko, naiz gurutziltzatzeko. Ez zenuke nire gain inolako aginpiderik izango, jainkoak emanez balizu. Horregatik, zure eskura eman nauenak bekatu handiagoa du. ordudanik Jesus askatu nahian zebile Pilato, baina juduak deiadarka hasi zitzaizkion. Hori askatzen baduzu, ezara enperadorearen adiskide. Bere burua errege egiten duena enperadorearen aurka ari da. Pilatok hitz horiek entzutean kanpora eraman zuen Jesus eta auzitegian eserarazi. Arlauzatua zeritzan lekuan, hebreeraz Gabata, Pasko jairako prestaketa eguna zen, eguerdi ingurua. Pilatok esan zien juduei. Ona zuen erregea. Orduan haiek deiadarka Ken hori, ken, josi gurutzean. eta Pilatok, Gurutziltzatu egin behar aldut zuen erregea. apaizburuek erantzun zioten, Ez dugu enperadorea beste erregerik. orduan Pilatok haien esku utzi zuen gurutziltza zezaten. Adoratzen zaitugu Kristo, ta bedenkatzen zaitugu. Zure gurutzez mundua, erosi zenuelako. Adoratzen zaitugu Kristo, ta bedenkatzen zaitugu. Zure gurutzez mundua, erosi zenuelako. Hartu zuten beraz Jesus eta gurutzea sorbaldan zeramala, buru ezur, hebreeraz Golgota zeritzan lekurantz atera zen. Han josi zuten gurutzean, eta harekin batean beste bi, alde banatan, eta erdian Jesus. Pilatok kartel bat idatzi eta gurutze buruan ipini zuen. Hau zegoen idatzia, Jesus Nazaretarra, juduen erregea. Judu askok irakurri zuen kartela, hiritik hurbil baitzegoen Jesus gurutziltzatu zuten lekua. Gainera, hebreeraz, latinez eta grekoz zegoen idatzia. Juduen apaizburuek esan zioten Pilatori. Ez idatzi juduen erregea, baizik juduen erregea dela dioena. Pilatok erantzun zuen. Idatzia bego idatzinik. Gudariek Jesus gurutzean josi ondoren, haren jantziak hartu eta 4 zati egin zituzten, bakoitzarentzat bat. Gero, tunika hartu zuten, baina kosturarik gabea, goitik behera ehundua zenez, esan zioten elkarri. Ez dezagun urratu, zotz egin dezagun
ea zeinentzat den. Horrela bete zen liburu santuek dioena. Nire jantziak beren artean banatu zituzten, eta nire tunika zotz egin. Hain zuzen ere, horixe egin zuten gudariek. Jesusen gurutzearen ondoan zeuden haren ama, amaren aizpa Maria Kleofasen emaztea, eta Maria Magdalena. Jesusek bere ama eta honen ondoan maite zuen ikaslea ikusirik esan zion amari. Emakume, horra hor zure semea. Gero ikasleari esan zion. Horra hor zure ama. Eta orduz gero ikasleak bere etxean hartu zuen. Ondoren Jesusek dena betea zela jakinik, liburu santuak esana erabat bete zedin esan zuen. Egarri naiz. Bazenan ozpinez betetako pitxar bat. Orduan belaki bat ozpinetan busti eta kainabera bati muturrean erantziz, Espainetara hurbildu zioten. Ozpina hartu zuenean, Jesusek esan zien. Bete da dena. Eta burua makurtuz, azken arnasa eman zuen. Zutik jarriko gara. Pasko jairako prestaketa eguna zen, eta juduek ez zuten nahi larun batean gorpuak gurutzean gelditzerik. Larun batura oso jaiegun handia baizen. Horregatik, gurutziltzatuei berna ezurrak hautsi eta handik kentzeko eskatu zioten Pilatori. Joan ziren bada gudariak eta berna ezurrak hautsi zizkieten Jesusekin gurutziltzatukatako biei. Baina Jesusengana iritsi zirenean, ordurako hilik zegoela ikusirik, ez zioten berna ezurrik hautsi. Baizik eta gudari batek lantzaz saietsa zulatu zion, eta bat-batean odola eta ura atera ziren. Ikusi zuenak berak aitortzen du, eta egiazkoa da haren aitormena. Hark badaki egia dioela, zuek ere sinets dezazuen. Liburu santuak dioena bete zedin gertatu zen hau. Ez diote ezurrik hautsiko. Eta beste pasarte batean hau dio, zulatu zutenari begiratuko diote. Gero, Arimateako Josek Jesusen gorpua eramateko baimena eskatu zion Pilatori. Jesusen ikaslea zen Jose, baina isilpean, juduen beldurrez. Pilatok baimena eman zion. Hark orduan, joan eta Jesusen gorpua eraman egin zuen. Etorri zen Nikodemeo ere, behin batean gauez, Jesus ikustera joan zen ura. 30 kiloko mirra eta aloezko nahastu da zekarrela. Hartu zuten bada, Jesusen gorpua eta oial zerrendaz lotu zuten. Tartean lurrungarriak ezarriz. Juduek obiratzeko duten ohituraren arabera. Jesus gurutziltzatu zuten lekutik hurbil, baratze bat zegoen, eta baratzean ordu arte inor ehortzi gabeko ilobi berria. Ilobia hurbil zegoenez, hantxe ipini zuten Jesus, juduen Pasko eguna hastear baitzegoen. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Zuzena, onepoza, guru, salvatzailea.
Kristau senideok. Ezer baino lehen gauzatxo bat. Gaur kristauok oraindik ere agerian erakus genezake gurutze edo Jesus gurutziltzatuaren ikurra. Debozioz, baita harrotasunez ere. Gure aurrekoek ordea oso izkutuan eraman ohi zuten ikur hau kristau aroko lehen 3 mendeetan. Izan ere, gurutzean hildakoak izenez eta izatez oso gaizki ikusiak ziren, oso despreziatuak, bai gizarte sekularrean, baina batez ere gizarte erlijiosoan. Hortik dator judaismoaren esaera, Paulok gogorarazten diguna. Madarikatua abetik zintzilik dagoena. Jainkoaren legea hausten zuena, hiltzen zuten abetik zintzilik. Testu inguru edo giro honen aritik tiratzen badugu, asko deskubritu genezake oraindik jainkoaz eta Jesusi buruz ez dakiguna. Hori esan da, idazti santuetako esaldi batzuk errepikatuko ditut. Eta asmo honekin Jesusengan gure fedea berritu eta bera bihotz zintzoz, bihotz samurrez maite izateko. Jainkoak hain maite izan zuen mundua, non bere seme bakarra eman baitzio. Kristo gure bekatuengatik hil zen. Bekatuarekin zerikusirik ez zuen ura, guregatik bekatuarekin bat egin zuen jainkoak. Guk haren bitartez jainkoaren gandik salbamena irits dezagun. Oraindik bekatupean indargabe ginela, jainkoak erabakitako garaian gaiztoen alde hil zen Kristo. Honela erakusten digu jainkoak guri digun maitasuna. Kristoren maitasunak bultzatzen gaitu, jakinik bat denengatik hil dela, eta ondorioz denak hil direla. Kristo denengatik hilda, bizi direnak ez daitezen berentzat bizi, beraiengatik hil eta biztu zen harentzat baizik. Bai, jainkoa da Kristoren bitartez mundua berekin adiskidetu duena, gizon emakumei bekatuen kontuak eskatu gabe. Jainkoaren aintza ikaragarria da, paregabea. Eta Jesusen gurutzeko heriotza lotsagarrian agertzen zaigu. Jesusen jainkoa ez da ona bakarrik. On bakarra da. Horregatik esaten digu Jesusek, zuek gaiztuak izanik ere, badakizue zuen seme alabei gauza onak ematen. Asko esaten digu Jesusek esaldi horrekin. Jainko honen ontasun bakarrak gure bihotzeko begiak ireki nahi dizkigu.
bi jardun hauetarako. Bat, ustegabeko jainko hau espirituz eta egiaz gurtzeko eta maitatzeko. Ez elizan bakarrik, eta ez elizan batez ere, gure eguneroko bizitzan. Eta bi, gosetuengan, baztertuengan, injustiziaz eta gezurrez zanpatu guztiengan, gehienengan, Jesus zerbitzatuz gure bizia azkenera arte eman dezagun. Igandero egiten dugu otoitz, jaunaren hitza entzun eta gero, mundu zabaleko beharrak gogoan hartuta. Gaur jaunaren ekaldia aldarrikatu eta kontemplatu ostean, gure otoitzak indar berezia hartzen du Jesusen heriotzari esker. Era berezi eta pausatuan egingo dugu otoitz gaurkoan. Ez dugu inor utzi nahi gurutzetik datorren salvaziotik aparte. Vamos a orar con especial intensidad, con todo nuestro corazón, para que nadie quede fuera de la vida que nace del corazón atravesado de Jesús. Egin dezagun otoitz, sanide maiteok, Eliza osoaren alde, eta Eliza zerbitzatzen duten guztien alde. Oremos por la Iglesia y sus ministros. Gure jainko eta aita ona, emaiozu Elizari sinesmenean sendo iraun eta zure izena aitortzea. Eta emaiezu Eliz zerbitzari guztiei, zure hartaldea arduraz zaintzeko argia. Jesucristo, gure jaunaren bitartez. Egin dezagun otoitz bataioa hartzeko prestatzen ari diren kristau gaien alde. Oremos por los catecúmenos que se preparan para recibir el bautismo. Gure jainko eta aita ona, emaiezu bataioko uretan jaioko diren zure seme alabei, Jesu Kristoren jarraitzaile izan eta zure seme alaba izateaz gozatzea. Jesucristo, gure jaunaren bitartez. Egin dezagun otoitz, Kristorengan sinisten duten guztien alde, bat izan daitezen. Oremos por la unidad de los cristianos. Gure jainko eta aita ona, zuk sakabanatuak biltzen dituzunez gero, egin itzazu bat, bataio bera hartu eta Jesu Kristo hartzain on aitortzen duten guztiak. Jesucristo, gure jaunaren bitartez. Egin dezagun otoitz, jainkoarengan eta Kristorengan sinisten ez dutenen alde. Oremos por los que no creen ni en Dios ni en Jesucristo. Gure jainko eta aita ona,
Gizaki guztiak maite dituzunez gero, emaiezu sinesten ez dutenei Jainkoa aitatzat ezagutzea eta Jesu Kristo beren berri on aitortzea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egin dezagun otoitz munduko herrien eta herri agintarien alde. Oremos por los pueblos y sus autoridades. Gure Jainko eta aita ona, emaiezu munduko herri guztiei bakean eta gizatasunean aurrera egitea, eta beren agintariengan aurki dezatela behar duten laguntza eta ardura. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egin dezagun otoitz gure Euskal Herriaren alde. Oremos por nuestro pueblo vasco. Gure Jainko eta aita ona, begira iezaiozu bakearen hurbiltasunak pozten duen Euskal Herri honi. Emaiozu benetako bake betea. Emaiozu elkartasunean aurrera egitea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egin dezagun otoitz errefuxiatuen alde, gerran hildako eta zauritutakoen alde. Oremos por todos los que sufren. Gure Jainko eta aita ona, agertu errukior sufritzen ari diren guztiekin. Izan zaitez atsekabetuen poza eta nekatuen indarra. Zaude sufritzen dutenen ondoan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jesusen gurutzea da gure batzarraren gune eta puntu garrantzizkoen eta nagusia. Horregatik pozik gurtuko dugu eta gure sinismena eta esker ona azalduko dizkiogu gure salbatzaileari. Ez da alferrik hil guregatik Jesus. Zutik denok eta gurtu dezagun patxadan maitatu gaituen Jesus hiltzatua. En la cruz descubrimos la fuerza luminosa de Dios que desde la misma cruz vence para siempre al mal y a la muerte. Por eso manifestaremos nuestra fe y nuestro agradecimiento a nuestro Salvador. Pongámonos de pie. Sí, muy bien. Ora hemen gurutzea bea, munduaren osasuna zintzilik eukizuena. Ona hemen gurutzea bea, munduaren osasuna zintzilik eukizuena. Santo Jose, porto del Santo.
Ona hemen gurutzea bea, munduaren osasuna, zintzilik eukizuena. Zatozte, ordu dezan. Gurutzea gerosiago gurtuko dugu denok. Horretarako ez dio inporta distantziak eta. Orain muin emango diote etxeko frailean haiek eta hemen altarean gaudenok. Al menos parte de esta asamblea va a poder besar la cruz ante la imposibilidad de hacerlo todos. En oración vamos a cantar todos Jangoiko Santua mientras se hace la colecta por las necesidades de los santos lugares de Tierra Santa. Jangoiko Santua, Jangoiko Santua, Jangoiko indartsua, Jangoiko inezkorra, Jangoiko inezkorra, gaiz guztietatik, gorde gaitzazu, gaiz guztietatik, gorde gaiz guztietatik, gorde gaitzazu, jauna. Gaiz guztietatik, gorde gaitzazu, Jangoiko Santua, Jangoiko Santua, Jangoiko indartsua, Jangoiko indartsua, Jangoiko inezkorra, Jangoiko inezkorra, gaiz guztietatik, gorde gaitzazu, jauna. Gaiz guztietatik, gorde gaitzazu, Oran bai, denok gurtu dezagun gurutze santua. Zabalditzagun gure bihotzak eta eman leku apaizak luzatuko duen otoitzari. Zutik prantatu eta tente gurtuko dugu gurutzea. Ene herri, zer egin dizut nik zuri? Zertan nahigabetu zaitut, esaidazu,
nik hautsi nizkizun zure loturak, eta bizitzeko eta maitatzeko libre egin zintudan, eta zuk ni lotu egin nauzu gurutzean josiz. Nik bataioz eta eukaristiaz goi janariz ase eta indartu zaitut, konfiantzaz bizi zaitezen, eta zuk gurutzearen egarritan odolustu nauzu. Zer egin behar nuen gehiago zuregatik eta ez dut egin? Maasti eder egin zaitut, edertasuna bizi dezazun, hurbiletik zaindu zaitut, bizi fruituak eman ditzazun, eta zuk edertasunik gabe utzi nauzu, eta esker txarrezko ozpinez aseduzu nire egarria. Ene herri, zer utzi dut egin gabe zure alde? Ene herri, zer egin dizut nik zuri, esaidazu. Nik bataioko urez bihotza garbitu dizut, eta zuk nire izena zikintzen didazu zokoratuengan. Nik barkazioz harrera ona egin dizut, kondenatua senti ez zaitezen, eta zuk senidei gorrotoz begiratzen diezu, eta heriotzara ere kondenatzen dituzu. Nik jainkoa aita ondela erakutsi dizut, eta beraren seme edo alaba zarela, eta zuk pobreak ugaltzen dizkidazu gizartean. Nik betiko biziaren zeru mugak zabaldu dizkizut, esperantzaren pozetan bizi zaitezen, eta zuk zure ingurukoak poztu orde, etsipenera behartzen dituzu. Ene herri, zer egin dut gaizki? Zer egin behar nuen gehiago zuregatik, eta ez dut egin? Ene herri maitea. Esaidazu. Maite jauna, garen bezalaxeko, garen tasunean, maite gaituzu. Ezin bestean, maite gaituzu.
Jesus gurutziltzatuari begira dago Eliza gau. Eukaristiarik ospatzen ez duen arren, atzoko ospakizunean gorde genuen ogi sagaratuaz jaunartuko dugu orain. Jesusen entrega medio jaunartzen dugunean bere bizi azken gaberik jango dugu Pasko bidean goazen bitartean. En esta espera de la noche de Pascua, nos acompaña el cuerpo del Señor entregado por nosotros. Por eso ahora comulgaremos de la Eucaristía que ayer celebramos en la espera de la resurrección. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aitan, zeruetan zarena, santu izan bedit zure izena, etor bedit zure erreinua, egin bedit zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaguzu gaur egun honetako ogia. Barkatu gure zorrak, guk ere geure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzazu tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Ona hemen jaungoikoaren bildotsa. Ona munduko bekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren mahaira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz. Besotan oigo luzea, hil zaigu Jesus maitea. Haren gurutze ez hartzailea, ni naiz ni bekataria. Haren gurutze ez hartzailea, ni naiz ni bekataria. Oi gurutzea, oi gurutzea,
sarioan gorritu, ezer geroztik mondoan ez du, zuk bezain bat diztiratu. Ezer geroztik mondoan ez du, zuk bezain bat diztiratu. Oi gurutzea, oi gurutzea, gurutze sartu maitea. Oi gurutzea, oi gurutzea, gurutze sartu Etsaiarekin beti borrokan, hemen gabiltza munduan. Gure gidari zopa zaitugu, guk nor garaitu orduan. Gure gidari zopa zaitugu, guk nor garaitu orduan. Oi gurutzea, oi gurutzea, gurutze sartu maitea. Oi gurutzea, oi gurutzea, gurutze sartu maitea. Jesu Kristoni zurekin baizik ez dio inor jarraitzen. Zure bidetik da beti zuzen, Kristaua zeruratu zen. Zure bidetik da beti zuzen, Kristaua zeruratu zen. Oi gurutzea, oi gurutzea, gurutze sartu maitea. Oi gurutzea, oi gurutzea, gurutze sartu maitea. Honebestez bukatu dugu gaurkoa. Hasi dugun bezalaxe, isiltasun serio eta errespetuzkoan amaituko dugu elizkizuna. Gaur apaizak ez gaitu bere inkatzen, baina herriaren gaineko otoitzarekin burutuko dugu ospaketa. Gogoratu, gaur gurutzeari egiten zaiola belauniko aurretik pasatzean edo elizatik ateratzean. Senideok, gurtu dezagun jauna, gure bihotzetan atertu gabe, guregatik maitasunez hil baita. Bihar gauean, handikiro ospatuko dugu hemen jaunaren piztuera. Kristau bat berak ere ez luke bihar gaueko ospakizunera bildu gabe gelditu behar. Gure gaua handia baita biharkoa.
besterik ez. Bihar arratsaldeko funtzioa 9:00, arratseko 9:00 da. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun beti erekoa, zure seme Jesu Kristoren eriotzaz eta piztueraz berritu gaituzu. Zaindu ezazu gugan zure errukiaren lana, misterio honetan parte harturik beti zure zerbitzari izan gaitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Orain, makur zaitezte, makur ezazue burua, jaunaren bedeinkapena hartzeko. Jauna, zure semearen eriotza ospatu dugu, eta beraren piztuera santuaren zain gaude. Bidali ezaguzu zure bedeinkapen ugaria. Etor bekigu zure barkamena. Emaguzu zure poza. Sendotu gure sinesmena. Eta eraman gaitzazu betiko salvamenera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.